Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du. Diana, dakizuen bezala, inautegin hasiera da. Diana, netzako urtea Diana ginastea, beira segun berezia da, Donostitik izeba etortzen zaitela. Hoiz jagitzako doinu bat, Rufo Montillak idatzen menzun, bere garaien, bandako zindari izenakoa, jaendarra, eta bestela, Diana, 20 berriz. Eundi gora, izaten mendia, baten batek konta, aspertu arte, o jendea etxea bialdu arte. Bueno, azkenean oso gauza xumea da, jendea mozorrotuta dator, pijamakin eta hasten geha, eta lehenengo doinua jotzen duenean ja kriston subidoia da. Donostin bizi naizela, baina ez dut behin Diana usten, hori sakratua da netzat. Pues nada, aquí vamos a hacer con los chapejones, estamos tomando un café para calentar motores y enseguida estamos en la calle a darlo todo. Una Diana guay que vamos a tocar ahora. Goizin seitago astea ju, etorri gaitu pentsatzen hemen zea gozala, baina etziok, eusue hondik ja. Diru faltae hemen, Tolosan diru faltae, baldai hori. Oin, kartera dutzuege bilautxeu, ha? Bazabiltzepa, beste karteriste hoxeta guetan, da kartera dutzuege papelera botatzea, baina bestela okromu topa mi.